Break 'em off some. Yeah. Good cop, rolling with that bad cop. What you doing, boy? Turning that blood clock, buckshot. They fly through the truck spots, robots. Can't give a damn who the fuck shot. Clean cop, fucking with that dirty cop. Don't act like your ass never heard of that. Clean cop, rolling with that mean cop. Still trying to act proud as a peacock. You know that mean cop might need a detox. Motherfucker tried to blow me out my Reeboks, but I swing like Jack in a beanstalk. Chop 'em down when these bitches try to lock me down. Esanen duke txikitatik banuela, idazteko zaletasuna eta kazetaritza eginen duela oso argi izan duen beti, eta hortik aurrera nire ibilbide profesionalak eraman nau nazioarteko albisteak egitera eta bai, Arbizutik New Yorkera han 5 urte egin dituen eta 5 urte horietan bizi izan duen, nik uste dut, momentu historiko ikaragarri bat izan zen Obamaren urtetatik Trumpen urtetara pasa ginen une hori, ez? Eta nolabait ere, azkenean nik bizi izan dituen esperientzia horiek, elkarrizketa horiek guztiak motz gelditzen zitzaidan eta azkenean erabaki nuen horri beste forma bat ematea. Eta azkenean liburu bat idazten amaitu nuen. Amerikako arrakalak da azkenean iruditzen zaidela nolabait ere gidaliburu bat, ez? Gaur egun Estatu Batuetako politikan eta gizartean gertatzen ari dena nolabait ere ulertzen laguntzeko neurri batean, ez? Azaltzen duelako batetik, lehen esaten nizun bezala, momentu historiko hori, Obama eta Trumpen arteko zubi hori nola gertatu zen, trauma kolektibo hori nola gertatu zen Estatu Batuetan, eta bestetik kontatzen duelako baita historiari begira nondik datozen gatazka eta arrakala horien sustraiak, ez? Hau guztia, nolabait ere estilo kazetaritza literarioaren estiloan saiatu naiz egiten, nolabait ere atsegin egiteko eta historia kontatuz eta bidaiak, azkenan bidai liburu bat ere bada. Estatu Batuetan hasiera-hasieratik gatazka bat egon dela, arrazakeriarekin zerikusia izan duen gatazka bat, baina funtsean gatazka politiko bat, gerra zibil bat eragin zuena, eta hainbat giza eskubide eta eskubide zibil urratu dituena, ez? Hor bada Estatu Batuetan gutxiengo bat zanpatua izan dena hasiera-hasieratik, gutxiengo horrek hor jarraitzen du Estatu Batuetan eta haien egoera hobetu baldin bada ere, ez? Hainbat konkista direla medio, beti gelditu da hor sufritzen, ez? Eta hori dira afroamerikarrak, baina baita ere latinoak, indigenak, eta beste hainbat kolektibo Estatu Batuetan. Eta arrazakeria eta arrazaren faktore hori non nahi ikus daiteke Estatu Batuetan, ez? Ekonomian, etxe bizitza politiketan, espetxeetan, poliziaren indarkeriari dagokionean, denak du Estatu Batuetan kolorea, ez? Right about now, NWA court is in full effect. Judge Dre resigning. In the case of NWA versus the police department, prosecuting attorneys are. Estatu Batuetan oso hauteskunde sistema berezia dute, ez? Eta oso leku zehatzetan irabazi behar da, hauteskundeak irabazi ahal izateko, eta leku askotan egia da gutxiengoek boterea dutela. Esate baterako adibide argiena da Florida, ez? Floridan latinoen botoa ezinbestekoa da, ez? Hauteskundeak irabazteko, eta Florida da swing state edo estatu giltzarri horietako bat, ez? Horregatik, azkenean, bai Trump, bai Biden, dabiltza latinoen boto hori eskuratu nahian, ez? Eta egia da, Estatu Batuetan, kanpaina horiek egiten direla. Kanpaina horiek askotan oso hipokritak dira, ez? Esan bezala, Trump bezalako presidente batek immigrazioaren aurkako neurriak behin eta berriz hartu eta adierazpenak zentzu horretan egiten dituenean, gerora, Arizonako mexikarren botoa lortu nahi izatea edo Floridako Puerto Rico tarrena, azkenean kubatarrena neurri handi batean bermatua du, ez? Ni gerra zibila aipatzea gehiegi iruditzen zait, baina egia da enfrentamentu zibila gertatu dela, ez? Eta ikusi dugu esaterako Kenoshan, Wisconsinen, mutil beltz bat poliziak tirokatu ondoren izandako istiluetan, ez? Hor ikusi genuen argi eta garbi nola
gazte batek, gazte zuri armatu batek, Black Lives Matterreko 2 kide hil zituen armaz, ez? Eta gerora, Portlanden ikusi genuen nola militante antifasista batek Trumpen zale bat hil zuen, ez? Gerora poliziak antifasista hori hil egin zuen, ez? Horrelako irudiak ikusi ditugu, eta nik esanen duke gainera, azken hamarkadetan izandako irudi kezkagarrienetakoak direla, ez? Azkenan ikusten ari gara enfrentamendu zibil hori, eta hauteskundeen martxak eta Trumpen adierazpenek, eta esanez esaterako iruzurra egonen dela, eta ez direla hauteskunde garbiak izanen, horrek kezka handia pizten du Estatu Batuetan, ze kaleak oso bero daude, eta talka hori, eta talka violento hori gertatzeko aukera asko daude, beraz, nik uste dut egoera oso kezkagarria dela bai.